Kaixo lagunak, zelan zaudete? Kiriki naiz, Kiriknoko pirata. Etzean egon behar dugun honetan, COVID-19 virus, bihurri eta bidaiariak harrapaz gaitzan, gure burua eta ingurukoa zaindu behar ditugu. Horregatik, itzialdia arintzeko, zuekin, ideia eta proposamen ezberdinak partekatzen ditugu sarean. 3 egunean behin, ipuinak, eskulanak, errezetak, tailerrak eta astearte eta ostiraletan irratsaioak egiten ditugu ere. Baina ez pentsa bakarra garenik, euskal sortzaile askok ere haien proposamen eta lanak sarean elkarbanatzen dituzte, gu zaintzeko. Idazleak, marrazkigileak, abeslari eta musikariak, sukaldariak, artistak eta beste lagun asko. Baina guztiok egiten dugun lana balorean jartzeko eta euskal kulturgintzaren inguruan gogoeta egiteko, apirilaren 21 eta 22an greba digitala egingo dugu. Beraz, ez dugu inolako ipuin, eskulan, errezeta, irratsaio eta bestelako edukirik plazaratuko gure sareetan. Datozen apirilaren 21 eta 22an zehar. Horregatik, 2 egun hauetan, gurekin batera, euskal kulturgintzaren inguruan gogoetan parte hartzera gonbidatu nahi zaituztegu. Muxu bana piratak, segi elkarri zaintzen eta asko jolasten eta sortzen. Agur!